Basauriko Edesa eta Bergarako Geiser lantegietako etorkizuna are gehiago ilundu da Mondragon taldeak bidegarritasun planari ezezkoa eman ostean. Konfort negozioak epe erdi eta luzera errentagarritasunik ez duela uste du kooperatibak, kanpoko agente independiente baten txostenari helduta. 3 hilabete beteko dira datorren ostiralean Fagor Etxetresnak enpresak Edesarentzat hartzekodunen konkurtsoa aurkeztu zuenetik. Tarte horretan langileek ikusi dute nola joan diren zapusten sortu zaizkien irtenbide guztiak. Bizkaiko Aldundiak Edesak zabalik jarraitzeko eskainitako bermea lehenengo eta zikeran 250 lanpostu mantentzeko langile talde batek aurkeztutako bidegarritasun plana orain. Eusko Jaurlaritzak, Legebiltzarrak, Bizkaiko eta Gipuzkoako Aldundiek eta hainbat udal eta sindikatuk Mondragon taldeari bestela eskatu arren, Fagorrentzat termoak eta berogailuak egiten zituzten Basauri eta Bergarako lantegiek itxi egin beharko dute, aurretik duten likidazio prozesuan proposamen berri bat agertzen ez bada.